atxeden aldian bueltan, ja lehenengo urtean berrikuntza zan da, bigarrengon ohitura bihurtu deu, eta datorren urtean ja tradizioa izango da, eta hitzak asmatzea. Bai? Bi hitz bana jarriko dieu, Andoniri eta Daneli hitz bana jarriko dieu, eta asmatu egin beharko du. Orduan, lehen da bizi, Andoni txokora bialiko hau, eta erakutsiko diogu bere hitza Daneli, eta bide batez publikoari, eta bide batez txantxonen kamerei noski. Beraz, hauxe dezu, zuek isilik, hauxe dezu hitza Danel. Kamerari, tak, hortxe. Danok ikusi dezu, ezta? Bueno, hauxe dezu hitza, Andoni nahi dezunean. Jendeak parre egin du hitza ikustean. Nahiko paje izan da oierak ustean. Persona bat ote da edo konzeptua. Pertsona esango nuke segiojen jokua. Persona baldin bada gizon ala Andre. Lehenengoa degula esango det aure. Gizonezkoa beraz eta bizi ote. Bai ondo bizi data gainera ondo tope. Ni baino zarragoa ala gazteago. Zuk hori erantzutea igualdet nahiago. Ez du bada izango nere adin bera. Egia esan hortxe dabil gora bera. Ordun kikea monarriz, Urkullu bestela. Esango nuke gaur hau nahiko egesa zela. Lehenengoa erreskundata goazen bigarrenakin. Danel txokora. Eakutsiko diogu bigarren hitza Andoniri, eta bide batez publikoari, eta bide batez kamarari. Badakagu, venga, Danel, nahi dezunean. Ba orain ere paja egin dute denak. Denak ez bai akaso gehienak. Orduan igual hemen egongo da aure. Bai hemen dago baina ezain parez pare. Hemendik esan dute Urkullu ez dala. Hori ez da moldatzen Urkullu bezala. Perazote dago ba iskinan batean. Iskin eta ez behitu kokatu tartean. Tartean guri beira hor dago kamera. Hor ez dezu asmatu, ez dugu ez bera.
Beraz kamera ez da, ta txantxonote da. Ez musikarietan badezu aukera. Eskemen musikari gehiagitxo daude. Bob Marleyren gana jo zalantzarik gabe. Beraz arrastak dauzka maite aldu jegea. Ez honek bersoa du maite dun legea. Joango ote naiz ni amezket aldera. Zer dago amezketan hori da galdera. Uoldea iritsi omen da arare. Ez dira libratuko urtragorik gabe. Esango nuke honek ura ez dula maite. Hortik edaten ez dut ikusinik bate. Ba orduan seguru degula guk felix. Uste nuen Imanol esan zazu berri. Oain, fikziotik pixka bat errealitatera. Epaile batek hala aginduta, Tolosako zaharretxeko zaintzaileek ez dute euskaraz jakin beharrik. Eta epaile batek hala aginduta, Tolosako udalean ezin da euskara lehen etxi. Gaztelania bai. Danel irailean hasiko da unibertsitatean. Aukera zezakeen ingenieritza edo musika maiontako batzuk bezala, baina zuzenbidea aukeratu du. Gauzak aldatzeko itxaropena duen seinale. Andoni aldiz, aste honetan irakurri diogu, prentsan, eszeptikoagoa da. Etxita dago egoerarekin. Epaile batek hala aginduta, eta bar, eta bar. Nola epailea gaur hasi zaigun, gure kontra hor dagoaz. Zuk etxipena ikusten dezu, heldu zar baten jokoaz. Etorkizuna aldatu nahi dut, nik neraben asmoaz. Gauza bat behintzat garbi daukagu, zuzen bidetik ez goaz. Gaztea zera arrazoi dezu, gazteak behar du ola. Leno kanpoan botadun gizan, sentimentuen ujola. Kontuan hartuz denan atzean, negozioa dagola. Aiton amonen ama hizkuntzak
ez dio bate ajola. Diru aipatu dezuta ez dakit, ondo ez ari ote zeran, baino nahiago det lanen segi, jarri ezkero aukeran, kontzientziarazi behar ditugu, baliatuz nahiko gaztelan, Euskal Herrian bizi gerala, ta ez gaudela gaztelan. Segi ezazu utopiaren, laino goxo legunean, laino horire beztuko da bai, jardunean, nik elkarlana ez dut sinisten, bate gaurko egunean, igo gailu bat jarri ez jarri, adosten ez degunean. Adosteko gu ez gera kapaz, ta hortxe degu arantza. Naiz gaztelerak eta gaztelak sartua dirigun gauk lantza. Nahi eta ezin etengabe bat naiz eta den esperantza. Saiatuko naiz berriz aldatzen, korronte honen norantza. Baina gazteak ibiliarren, justiziaren usaian, gero bisigu ez alda hemen, lehen genduna amorrainan. Segi olaxe aizazu Danel, justizia lortu nahian, ia gehiegi aldatzetzeran, epailezeran garaian. Gauzak ez dakitze izango diran epailegeran artean. Guaindik kajera ez tegu hasi, ta hori utzi apartean. Eta ez dago lizentziadun izan beharrik katean. Gazteok segi gauzak aldatzen, Kantabriako partea. Zuk zintzotasun haundia dezu, ez zintuzket nahi zauritu. Baina sistemak ez aldu hainbat lege persona saritu. Utopiatik irten ta gero, euren lanetan abitu.
ta epaileak zarren gizan, Alzimerrak jotzen ditu. Zuk Alzheimerra aipatu dezu, ta hola dezu amaitu. Maiz diruak ta boteredunak, naiz eta duen epaitu. Saiatu gabe ezin da jakin, beraz behar dut jarraitu. Gaurko uholde honek tragatu, ta eramate ez pagaitu. Segi holaxe beti bazkatzen, ilusioen pentsetan, baina aldatzen ohitua gaude batzutan eta bertzetan. Denak euskaldun, denak langile, segiola ametsetan, zarretxetan hau pasatzen bada, zeote da gaztetxetan. Bueno, agurren aurretik azkeneko gaia botako dugu. Danel, Andoni da adimen artifizialeko lehen chatbot euskalduna. Andoni da lehen chatbot euskalduna adimen artifizialarekin egina. Afaltzen eta sagardoa edaten ikusten ez du ematen, baina barruan dena dauka txipez, zirkuito integratuz eta datu base erraldoiez beteta. Danel, Kantabrikoko afariaren aukera aprobetxatu behar dezu, sekula galdetu ezin duzuna, baina beti jakin nahi izan duzun hori galdetzeko. Aprobetxatu, Danel, galdetu. Nola nahi ere, abixatuta zaude. Andonirena oraindik proba fasean dago, beta bertsioa da, eta gehienetan primeran funtzionatzen badu ere, ojo, kuidau, batzuetan hanka sartuta nahi duena erantzuten du, abixatuta zaude. Andoni, adimen artifizialeko lehen chatbot euskalduna da. Andoni, Danel, aprobetxatuta galdetu. Jada 5 urte joan zaizkigu, Covida pasa esperan, egia esan naizta gehiegi, ez genun uste bezperan, denok ahapatu gintuen gu, nahiko sorpresa tankeran, jakin nahi nuke beste virus bat, berriz etorrikote dan. Ez altzenekin behin virus bati,
besteren batek darraio, ta aspaldian mundu honetan, bat hortxe dabil arraio. Garun barnetan sartzen egin du, nik ez dakitzen bat zaio. Oraindik ez da nabarmen baina, ultraeskuin deitzen zaio. Ultra eskuinak nola ez duen, nahiko gaitz eta eskasi, eta txigian kontra egiten dun, ta guk ez degun ikasi. Nola euskeran kontra daukagun, nik ez dakitzen bat auzi, Oita zazpian euskerak behingoz egingo ote du jauzi. Galdera horren erantzuna ezin, makina hontan kabitu, Pradales jaunak jauzia gara, kanpaina orain abitu. Bota zizkigun hainbeste datu, guk makina hontan bitu. Nere neuronek ezin dute ezertxore entenditu. Egia esan enuen aizu, pentsatzen gaur horren egez. Akatsa emango zenuenik da, ibilizu horren jaketx. Baskauntjiri bai esaten zaio Euskal Herriari ezetz. Gure egian zingo da gehiago, euskeraz edo inglesez. Galdera hori erantzun gabe, ezingo dut hemen utzi. Euskerak ez du aspaldi hontan, eman horrein beste jauzi. Gazten artean sumatzen baita armagabeta biluzi. Anaiari bro deitzen bazaio, ingelesa da nagusi. Beraz inglesa degu nagusi, utzi dezu dena jota, nola elektrikak ere dabiltzan, beti alkar kontra joka. Nik galdera bat horrela behar dizut, nik dizut Andoni gauk bota, zeibiliko da zentral nuklearra edota aize ejota.
Denen ahotan dabilen hitza, ezote da garapena. Garai batean fama eskasa, izan zen nuklearrena. Aize errotek ere sortua, eztabaida nabarmena. Zeibiliko den hori garbi dut, aginteak nahi duena. Beraz aginte horrek nahi duna, beti dirua tarteko. Beraz galdera oiei ustea, igualdegu hobeto. Naizta beraiek diseinatua zauden Andonit jantzeko. Ta zuk ze egin dezakezu ba, gazte hori laguntzeko. Zeuen buruai zeuek lagundu, ni ez bainaiz segurua. Sarritan nike nastu ohi ditut, oinak edota burua. Monte Cristo da whisky onena, JB gure purua. Ta Lituania izan da beti Rigaren hiriburua. Orain burua joan azaio eta piztu dit ajeta. Informazio kuriosoa nonbait bazeukan gordeta. Nahiko nekatu ikusten dut nik eta nahikoa ejeta. Guain deskantxatzen utzi behartzaio kea botatzen du eta. ChatGPT-a inguruotan neroni ezal naiz galien, horrexegatik nigatik behintzat, ez zaitek kezkatu hemen. Orain lanean segiko dugu ta atsedena ondoren, kea botatzen dedan garaian sentitzen naiz ni ondoen. Librean bukatuko aldegu eguna, ezkerraldera naiz ni begira jarduna. Bat zenitartekoa bestea laguna, fauna berezia da gaur bildu zaiguna. Fauna berezia da gaur bildu zaiguna.
Naizta maiz horrek sarri eman bertigoa, jendea etxekoa eta betikoa, ta bertsoa zuzena ta horrentinkoa, saioare joan da kategorikoa, saioare joan da kategorikoa. Eta hemen iskinean txaloka jotazu, eskuak fuerte baina bi hankak indartzu. Uda berrikoak hor omen daude aizu, talde horren parteide izan altzerazu, talde horren parteide izan altzerazu. Ez naiz izan aizu neretzako pake, baino ez dakit damutzen oten aizen bate. Naiz bertsolari naizen ta ez tegun kalte, hauek oinak ni baino fuertego dauzkate, hauek oinak ni baino fuertego dauzkate. Baina hortxe dauzkagu, ondotik begira eta euren begiek badute distira. Lehen batek esan dit, uda berri tira, oiek maiz elkarrekin enrollatzen dira. Oiek maiz elkarrekin enrollatzen dira. Bai hor aritzen dira antxe buruz buru, ta han nola badagon nahiko arte eta mundu. Zola abizen, han zenbat inguru, lehenengoa espadute, bigarren seguru. Lehenengoa espadute, bigarren seguru. Baldin da nik ulertu, baldin badet behintzat, pista hoiek ez ziran ez, alako traketzak. Urre zolak dituzte, zapataren ertzak, abizen ederra da dantzari batentzat. Abizen ederra da dantzari batentzat. Bai izen latza degu marka daua indikan, baino jendea dator belauntzaldetikan. Zola estingitzen aida hemendikan, aktabe joko hortan sartu zenetikan, aktabe joko hortan sartu zenetikan.
Artabe utzi nahi du, taldetikan kanpo, beraz urrozolakin, aski eta bapo. Belauntza aipatu du, primeran da guapo, abizen ederra da dantzarientzako, abizen ederra da dantzarientzako. Naiz eta uda berri egin jaramoni, uda berrin bezala izuten nagoni, zapaja bota duta zerbait esan honi, aizu afinatuta algaude andoni, aizu afinatuta algaude andoni. Eta azter dezagun han atzeko zona, soinu teknikari bat, fotografo ona, beste bat kamarari martxe mandiona, hemen guantolakuntza ez dugu ez broma, hemen guantolakuntza ez dugu ez broma. Nola tximista ere gaur ari zan dantzan, bai antolakuntza ona, da Tolosan plazan, aurki aituko gera argazkin akantzan, lehen zerura igota ateratzen aizan, lehen zerura igota ateratzen aizan. Eta azken saioa da puntukakoa. Beraz amaitu beharko guk gaurko jokoa. Bukaera ona eman hori da kakoa. Bai egia esan ondo dago betigoa. Gabirondoi bezala irabazi dizut. Baina zarautzan bueltan joango naiz buruxut. Aizkora pustu ona eginea degugu. Nik 3 puntu baina 1000 puxtarrizuk. Ondo moldatu zera etxe atarian. Bai eta oiri nabari zait nei aurpegian. Mejoratu azoaz arian. Hori utzi ote da gauza nabarian. Ea horrela jajai dezakeun luzaro. Zer esango dizut nik zeure esku dago. Igual ez egotean ignugen aiago. Zaila zaite zukutzen pixkana gehiago. Beti dugu txantxa bat limoi honen gizan. Bai gajatza pixka bat badeu gure brintzan. Zarena baino inoiz gutxio ez izan. Hori izate omen da lehenengo baldintzan. Puntuka asko baina puntuak gehiegi.
azken hori ez alda atera luzegi. Egia esan ezin gu gojetan segi. Danel zu badaukazu hainbeste aurpegi. Garbi esango dizut ez da ezer pasa. Naiz eta gauk puntu bat guk bota eskaxa. Danel lasaitu zaite amona erlaxa. Baize oroko jean egin degulatza. Kea ojekin jada ni naiz mareatu. Kulpa nerea denik ezin detukatu. Ta eskejak pururik guaindik ez du hartu. Hori hartu ezkero saioa bukatu. Gaurko gaztetxo hauen higiene nahi hori. Egia esan oraindik gabiltzan ez ongi. Mareatu zeranik ez esan inori. Ba nere mareoa gaur zuretzat tori. Bueno, bukauko aldegu puntuka saioa. Ontan ere azaldu baizera jaioa. Baino nahikoa kosta zait ba jaioa. Manesek eman beza azken lekzioa. Apa ekipo, dakizuen bezala, iaz aurkezpen egiteko eskatu ziaten espero gabe eta aurten bukera emateko eskatu ziate espero gabe. Errexingo deu. Eskerrak ematea gehatzen zaigu. Eskarrik asko, Andoni eta Danel, gaur aurten ere. Gure gonbidapenai erantzuten segundu bat ardatu zuten, eta ez dago esan beharrik zer erantzut zuen. Eskarrik asko eta bertxotan aipatu dute, gure belaunaldi arteko ekimen deituko diogu, txukun gelditzen da, teknikari finai zigor ekipoa jartzeagatik, gure kamerari hanbune, gure argazkilari Juanan, mila esker, ekipo kategorikoa osatzeagatik, eta eskarrik asko, noski, publiko zoragarri honi, 10 egunetan, ez da, antolatu genuen, 10 egunetan salduta sold out, duela hilabete tiketik etzan gelditzen, hola, berriz esegin beharko dugu, gauzak antolatzen. Eta bukatzeko ja, esker berezia Kantabrikori, ez da, gauzak ez dira gehiegi aldatu, esango nuke publikoaren 80 ezpada iazko berdinak gehala, eta gainatzeko diferentzikoak oso ongietorriak zeate. Kantabriko nehin deu, gauza bat bai aldatu da, eta importantea, eta iazko sukaldaria, 28 urtetan Kantabrikoko sukaldari izan zana, Ana Mario Larra, tarte hontan zendu zan, hiltzi zaigun, eta hori bai aldatu da. Aurten beste sukaldari bat, eta aurten berarekin goratu nahi gendun, eta beraz, eskarrik asko Tomas, hala ere, Kantabriko ateak zabal-zabalik eta hain dotore jartzeagatik, haupa ekipo.
Iaz saio hau hasi genuen, lotzak orbezain xuabe, 2 urte ere pasa dirata, ez alda aski zutabe. Zuek ez dakit baina, gubiok ala jaina, benetan gustora gaude. Bildutakoei eskerrik asko, Ana Mari ahaztu gabe. Bildutakoei eskerrik asko, Ana Mari ahaztu gabe. Sukaldaria joan zitzaigun, markadeguna oraindik, beste batzuk gogoan dauzkat, joan direnak hemendik. Egin dezagun topa, ta zorte ona opa, esan behar detzergatik, joan direnen guztiengatik, talduko direnengatik, joan direnen guztiengatik, talduko direnengatik. Aritu gera atarian da, galtza hundirena esaten, uda berri ta tolo folk ere, hementxe denak nabarmen, hau milagro ote da, 8 talde batera, 8 talde toki baten, Agur Tolosa jarraitu herri euskaltzalea izaten. Agur Tolosa jarraitu herri euskaltzalea izaten. Nola hainbeste talde euskaltzale, degun gure arten ikusi, hemen indarra badagoela, behar dugu erakutsi. Orain bat hartu dugu eta hola mantendu, Kantabrikoan nagusi. Olatu hon bat hartu deguta, orain ez joaten utzi. Olatu hon bat hartu deguta, orain ez joaten utzi.